Kaixo berriro guztioi, gaurko azalpen honetan sekelako gaia dugu eskuartean benetan. Gaur aztertuko dugun iturriak sekelako premisa jartzen digu maila gainean. Antzinako bi testu bibliko ezberdin, itun zaharreko Danielen liburda eta itun berriko Apokalipsia, ez direla liburu isolatuak, ez horrixe. Berez, mapa profetiko erraldoi eta bakar baten bi erdiak direla defendatzen du. Tira, pentsa dezakezue zein interes jarria izan daiteken hau guztia, ezta? Murgil gaitezen zuzenean teologiaren esparru liluragarri honetan. Orain baliteke zeuen bururi galdetzea, tira, eta nola interpretatzen du zehazki Marko honek gizateriaren amaiera bera. Galdera botoloa inondik ere. Funtzioan, gaur kode dezifratzaile gisa sokatuko dugu. Material honek argi uzten du testu hauek ez direla asmakizun hutsak, baizik eta argitu beharreko zifratu bat. Eta horixe bera egingo dugu guk, teologia komplexo honen korapiloak urratz askatu. Hasteko entzun ondo Nabukodonosor erregearen amets espetxo honen zatia. Errege irudi handi bat ikusi zenuen, bere burua urregarbizkoa, bular besoak zilarrezkoak, sabelizterrak brontzezkoak, hankak burdinazkoak, oinak neurri batean burdinazkoak eta bestean bustinezkoak. Zergaitik da hain garrantzitsua hau? Hitzaldiaren arabera, itun zaharreko hizkonari zehatzau ulertzea erabat ezinbestekoa delako munduaren amaiera ulertzeko. Hau da, dena ulertzeko abiapuntua. Beraz, hona hemen gaurko gure ibilbidea. Lehenik, azken egunetako profetzia. Bigarrenik, estatua handia deszifratzen. Hirugarrenik, Daniel eta Apokalipsia lotzen. Laugarrenik, tribulazioa eta piztia. Eta azkenik, 1000 urteko erreinua. Lasai, badakit informazio asko dela, baina testu trinko hau zentzuz eta era logikoan aletuko dugu. Azken egunetako profetzia. Etorkizuneko zifratua. Bueno, ekin diezaiogun lanari. Atal honek argi uzten du, Danielen liburua dela funtzean Apokalipsia desblokeatzeko behar dugun giltza nagusia. Pentsazazue une batetiz testu inguruan. Iturriaren arabera, itun zaharreko juduak buru belarri zeuden mesias fisiko bat noiz iritsiko zain, berehala lurreko erreino bat eraikiko zuena. Hori zen bereen itxaropen nagusia. Eta horregatik, irakasleek dionez, erabat gaizki ulertu zuten Jesusen lehen etorrera. Esusteko bat izan zen. Profezia horiek guztiak berez azken egunetara arte zigilatuta omen zeuden, askoz beranduago interpretatuak izateko asmoarekin. 2. Estatu handia deszifratzen. Imperioren kronologia. Orain, erregean amesteko estatu erraldoi hori deszifratzera goaz, historiako imperioren mapa moduko bat baita. Zera daukagu hemen, historiaren denbora lerro perfektu bat, K.A. 6000 urtean hasita, urrezko burua Babilonia irudikatzen du. Gero, beherantz goaz, zilarrezko bular eta besoak Medo-Persiarrak dira K.A. bezeun inguruan. Brontzezko sabel eta izterrek Greziako imperioa ordezkatzen dute, eta azkenik burdinazko hankek Erroma. Fijatu zaitezte xehetasun honetan, gorputzean behera eginala, metalen balio materiala jaisten da, urretik burdinara, baina haien indarra eta gogortasuna onditzuz doa. Interesgarria ez? Baina goazen estatuaren behaldera, oinietara. Oinak burdinaz eta bustinez eginda daude, eta 10 behatz dituzte. Material horien nasketa berez da ez egonkorra. Analiziaren arabera, honek esan nahi du azken botere politikoa, azken imperio hori, nasketa oso auskorra baina aldi berean erabat zapaltzailea izango dela. Hau da, historiako azken kapitulua irekiko duen boterea. Daniel eta Apokalipsia lotzen. Zubi profetikoa zeharkatzen. Hemen gertatzen da magia, itun zaharretik itun berrirako jauzia egingo baitugu, zubi ikusezin honen bitartez. Begiratu konparazio honi, zoragarria da eta. Batean, Daniel daukagu. Laugarren piztia beldurgarri bat deskribatzen 10 adarrekin. Eta bestean, Apokalipsia. Itsasotik ateratzen den piztia bat deskribatzen 7 buru eta kontuz, 10 adarrekin. Hizlariak zuzenean lotzen ditu biak. Danielen 10 behatzak eta piztiaren 10 adarrak gauza bera dira. Entitate erabat berdinak dira. Apokalipsiak besterik gabe Danielek hasitakoa osatzen du. Eta jakina, piztiaz edo antikristos hitz egitean ezin dugu zenbaki hau aipatu gabe utzi. 666.
Tekstu hauen interpretazio zehatzaren arabera, munduko lider honek ez du solik botere politikoa nahiko, kontrolera batekoa bilatuko du. Gizateria osoa marka hartzera behatuko duela diote, salerosketa arruntak egin alizateko. Benetako menpekotasun globala. Lau tribulazioa eta piztia, azken 7 urteak. Honek zuzenean eramaten gaitu sufrimenduaren kronologiara. Marko honek oso zehatz egituratzen duen garaira. Tira, zer da tribulazioa hitzaldiaren arabera? Bada mundu osoari eragingo dion sekulako zailtasun eta jainkozko epaiketa epe bat zehatzki 7 urtekoa. Hemen nago gako matematikoa. Hitzaldiak Danielen asmakitzuneko zebergetagera ostedeko hori hartu eta zuzenean lotzen du apokalipsiko 1200 egunekin. 7 urte horiek zehatzki 3 urte eta erdiko 2 zatitan banatzen dira. Dena milimetrikoki kalkulatuta egongo balitz bezala. Baina garai horretan, zoria ez da bera izango guztientzat. Irakasleak salbatzio bide bikoitza aurkezten du hemen. Batean Eliza daukagu, jainkoak eskutatuta eta babestuta gordeko duena, tribulazioko gogorrenetik babesteko. Eta bestean, Israelen ondarra. Beraiek bai, tribulazioa goitik bera pasatu beharko dute. Baina ez da alferrik izango. Eredu honen arabera, azkenean nazio mailako damutze eta salbatzio oraldui bat ekarriko die. 5.000 urteko erreinua, azken ebazpena. Tira, iritsi gara denbora lerro boso honen klimaksera. Gizaeskuk ukitu gabe harri bat askatu zen. Estatuari burdina eta buztinezko inetan joa eta txikitu egin zituen. Pasarte hau izugarriara. Zergatik, islariarentzat harri hori ez delako harri arrunt bat, Kristoren bigarren etorrera baizik. Eta kolpe bakarrean, estatuaren oinak deusestatuz, gizakiaren gobernu sistema, imperio eta egitura politiko guztiak suntzitzen ditu. Kito. Eta honek primeran erakusten du, zein den giza historiaren azken sekuentzia marko teologiko honetan. 3 urrats besterik ez. 1. 7 urteko tribulazioak goia jotzen du. 2. Harri jainkotiarrak dena pitzatu eta lurreko imperioak deusestatzen ditu. Eta 3. Zuntzipen horren ondotik, betiko 1000 urteko erreinua esartzen da gurean. Eta argitu dezagun zer den 1000 urteko erreinu hori. Irakaslearen arabera, ez baita metafora bat, ez da ezer simbolikoa, literaleki 1000 urteko erregialdi fisiko bat da lurrean. Giza gobernunen ez egonkortasuna alde batera utzi eta administrazio jainkotiar perfektu eta betiereko batek hartzen du agintea. Antzinako promesak errealitate bihurtuz. Honen bestez, hausnarketa sakon batekin utzi nahi zaituztet gaur. Pentsa ezazue une batez. Iturri hauek esaten duten moduan, antzinako mapa ikaragarri hau kode guzti honekin, gure garai honetan irakurtzeko zehatzki utzi baziguten, benetan ari algara gure inguruko seinalei erreparatzen, zoragarria da ikustea nola duela milaka urteko simbolo horiek gaur egungo teologia eta mundu ikuskera oraindik ere egituratzen dituzten. Hurrengo azalpen arte, segi ikasten eta galderak egiten.